Bai. Bueno, eta gero hor inguru horretan, ja, apur bat, kantzaute, hasten do nire bizitzaren beste aventura bat, ez da? Joetea Kanarietara bizitzatera. Bai, ezke beti, berrizen ezin ez joan bizi. Ez neukan gogoi bizitzateko berrizen. Ja, esan, nik etxakien neupentzen joan igual, gero bueltan etorren zen izen zuen dana, bale. Baina juritzen nien, ja, aspertuten hainbeste gauza pasaute. Hainbeste bildur neukan, nire zarrekin biltzen joan, kotxepien be bai, Eta berteko jentibek bildurre. Eske nek izan nor nuken lagun. Nor. Matias, Amaia, Arantxa. Bai, ez. Konfiantzaik inoaz bez eta hartu monipek gutxi. Tabernaako betiko gentiaz, baina... Ze, hanbe, bat etorten zenien da, nik egiteko diskusinok ez, faltaz da respeto zuazen garen. Argentina batzuk, segoitekoen, etorten zuazen urtin behinen etorten zuazen. Gero bertako gentie. A ber, zelan bizina zen. A ber, zeba pagetuztan Partido Komunistak. Baina, zu ezer esatu zu, zoratut izango zen, baina hola intzeik, eta berdan, tanen aurrean. Egun garen bajatu zuen, balen, kuartotik eta plantau zuen da. Ezke, nik uste zuen, Andraskue, divortzia die, eta mila gauza gehiago, pues acabó, esta es una cualquiera. Yo esta los co... Sasoi baten nola. Hoiz izen zuen, nik ezin nahi joan bizi. Nik ezin nahi joan bizi, ezin nahi joan, urtetan espolperrezti, ez da sekulo ez naz ezer izango. Eta ezin nahi joan, urten daia. Urten daia, ena joan ondo pasau, baina bintzete buru usan hoiatan, bastante. Esan ez da, esan dezela gurreta dena, inezela gurreta dela ni, neure burue zaintzen dut. Baina, ondoni, gogorri zen zuan momentuek, are momentuek. Bai. Ante izitiko gogorra, Iretzat batez be. Bai, izen zuesan, bai. Eta gero, zenbat urte intzuna zen? Kanaria zen, aspertu nintzen segiduen, urtetek begero, eta gero nintzen Belgikara. Eta, zer iten nanik Kanarietan? Bierra, kozinen, zer ingo nahi joan bainik izan beste egiten da. Ni beti pentsatzen dinat, kozineri etzien ire ama, zunala. Nik amak erakutsi usten, eta ondo ikusi nahi joan. Angela. Bai, Angela zuen, lo mejor de lo mejor. Eta izartzaile ona. Bai, gero 20 urte egon izan amaz, Etorri netzen nien, 20 urte, urte asko ditut, asko zikaz da, nik konturetu ez noketzen, hainbeste tempora pasodanik eta amaz fenomeno. Ikesi nezuen pile bat, basarrekiarra, politiki eta netik. Eta orduen, Kanarietatik Belgikara hori. Bai. Eta Belgikan zenbat urte? Gitxi, pare bat urte, bueno, eta neti petxan nahi joan, Nintzen jazen bat. Bien artean 4 urte baino ez? Ez denbora gehiago egin doan. Gero gehiago ingo nahi joan. Bordun gehiago nituen Belgikan. Eta Belgikan zer, bierra? Bierra, zugaldaritzan. Ezke junitzen, nahi zuai ezoitzen ninorbe hartu du. La guía de teléfonos de apellidos euskaldunek, topetia, restauranteek, euskaldu misenak, ero espainolak, ero danadalako. Segiru nitoporno zuen, restaurante Euskadi. Junitzen, eta jazta. Gero beste batera junitzen, hobetu apagetu zelako eta gabinez dagoelako bierrekete, zebera plaza zerien, la Gran Plaz, eta antxe honitzen beste. Eta Bruselasen egon zintzen. Ez, bueno, Antuerpeko plazan, Grun Plaz. Da, en Grun Plazen eguan un bar de tapas. Eta sartu nintzen eta antxe. Txipiri garbilu, txipiri gehi, tortilla de patatas, da biziko duetan ez joan bai, jazta.